eskerrik asko etortzeagatik, bai, ezagunak gaia, eta, beste urte bat hemen gaude, eta gaur tokatzen zaiguna da Samielektako festak orkestea, eta hortarako daude nire ondoan, bai Ana Pozas, kultur zinegotzia, eta Aino Ostolaza berdintasun zinegotzia, bai. Nik sarrera egingo eta gero berak azalduko dute detaile gehiagokin, zintzu dira ekimenak eta bar, bale. Jakin dezuen bezala, festak iraileko 27 eta urriak bata bitartean ospatuko dira urten, azkenetik igandera. Eta udalerriko elkartekin batera lan handia egin du egitara zabal eta anitza prestatzeko. Jai batzordeari eta udalerriko elkartei eskerrak emain nahi dizkiet, programatutuko jarduerak prestatzen eta diseinatzen burutu duten lanagatik, eta egin duten aleginagatik. Beraien ekarpenik gabe ezinezkoa litzateke jai modu honetan antolatzea. Urtero hilabete guztietan elkartzen dira, prestatzen dira gauzak, gero asteburu honetan ikusteko erresultatua, eta eskerrak hemendik, eskerrak ematea bai jai batzorderi eta udalerriko elkartei. Nik uste dut horten ere programazio nahiko zabala da eta denon egingo dugu zerbait, eta nik uste dut gustora izango dela denongatik. Bestalde, jaiegunak alaitasun eta harmonia giroan garatzeko deia luzatzen nahi nuke. Espero dut errespetua, laguntasuna, bizikidetza eta berdintasuna bezalako balioak nagusi izatea. Bai urnitarren artean eta baita inguruko herritarretik gerturaturiko pertsonak, pertsona guztiek ere jaiek askatasunez gozatzeko aukera izan dezaten. Zentzu horretan, argitzu nahi dut, ez dela inolako eraso matxistarik edo arrazistarik onartuko, eta horien aurrean irmo erantzungo dugula beharrezko neurriak hartuz. Nahi ditugu bai jai batzuk bakean eta alaiak eta dena, baina erasori gabe. Kanpaina berezi bat antolatu dugu, kontzientziazio eta prebentzio lantzeko. Eta jarraien emango dizkizuete kanpaina horren eta jaietan izango dutugun ekintzen berri Anak eta Ainoak, baina horretik bai gogoratu nahi dizkizuet, bai aurten jaiak iragarriko dituen irudia Ane Fernandez Urnitarra eginda dela berak irabazi baituen kartel lehiaketa. Bai, kasu honetan Ana irabazi zuen kartela eta bere irudia edo bere kartela dokumentu guztietan dago, eta guretzat oso pozgarria da. Hemendik ere zoriondu nahi nuen Anari, bale? Eta hau esan eta gero Anari emango diotitza, bai? Ongit hori denei. Enik egitaragoa aurkeztuko dizuet. Bertan, azpimarratzekoa da txanbolin txistulari bandak aurten duen garrantzia. Izan ere, eurek izango dute txupinazoa jaurtutzeko ohorea eta haiek ere izango dira aurtengo omenduak. Omenaldi honekin, Urnietako udalak eskerrak eman nahi dizkio. Txanbolinek Urnietako kultur ondoreari egindako ekarpenegatik eta herriko bizitza eta kulturarekin duen konpromisoagatik. Bere ibilbidean zehar, hainbat pieza sortu dituzte, Urnietako ondare historikoari lotuta. Eteneta, Mulisko, Idiazabal kalea edo Urnieta Laureon. Era berean, denok gogoratzen dugu adibidez soinuen begiradak ikuskizuna. Zaroberen 25. urteurrenerako sortutakoa herriko beste eragilerekin batera. Bestalde, zoriondu nahi ditugu Irati Aierdi eta Asier Montes aurren egunean haiek gure alkate txiki izango direlako. Txosnak kiroldegiaren aurrean kokatuko dira urten, eta barrakak aldiz Errekaldeko kaleko aparkalekuan aurrek urtean bezala egongo dira. Jarduerei dagokionez ikuskizun mordoa izango dira eta publiko guztientzako jarduerak egongo dira. Musikak jaietako protagonista izaten jarraituko du, eta kontzertu ezberdinez gozatu ahal izango dugu. Kontzertu guztiak bi espaziotan kokatuko dira, Txosnagunean eta San Juan plazan. Eta txarange herriko kaleak girotuko dituzte. Musika mota desberdinetako ikuskizunez gozatzeko aukera izango dugu.
Aurten Neomak, Rokalean, DJ Lamia Amari, DJ Alba Barruna, Herriko DJak, Naitazin, Lapa, Neu, Nemus, Almeba, Leizeak, Rodeo, Odei besteak beste. Ikus dezakezuen bezala eskaintza zabala eta gainera herriko talde protagonismo handia izango dute. Uretzat hori garrantzitsua da. Jaietako beste hitzordu garrantzitsu bat herrik bazkari eta afariak izango dira. Ostiralean, Dendaberri elkarteak antolatutako nagusien bazkaria izango da. Oianumen eta gauean berriz, Txosnagunean Txosna batzordeak antolatutako afaria. Larun batean, ostera, 3 aukera izango dira bazkaltzeko. Berdeak taldeak eta Etxeberri plazako auzo elkarteak paella jatea prestatuko dute San Juan plazan. Txosna batzordeak ere eskainiko du bazkaltzera joateko aukera. Eta beste aukera bat emakume kuadrilen bazkarian parte hartzea izango da. Igandean berriz, kantzu bertso bazkaria ospatuko da Kantazaunen eskutik. Aurrek urtean, antolatu zen, aurreneko aldiz, ekimen hau eta erantzun ona jaso zutenez, aurten ere herritarre parteatzea espero dugu. Aurrek ere, protagonismoa izango dute Sanmieletan. Euren eguna iraiaren 28 izango da, osteguna. Lehen aipatu moduan Iratia Ierdi eta Asier Montes alkate txiki izendatuko dira. Eta une horretatik aurrera ekitaldiz betetako egunari hasiera emango zaio. Eko jolasak izango dira igape ikastolan, goizez eta arratsaldez aurre kontsejupeko Eusku Pilota txapelketako finalak, buru handi eta arraldoien kalejira eta dantza festa besteak beste. Dantza festa Loreaintza Austi, Asier Burgete eta Joanes Etxebeste goazeneko partaideek eskainiko dute eta ziur ikusmin handia sortuko duela. Herrikirorek eta pilota partidek ere jarraipen handia izaten dute. Iraiaren 28an eskupilota jaialdia izango da udal pilotalekuan. Iraiaren 29an Nerea Arruti herritarra zuzenean ikusteko aukera egongo da Aizkoran eta Harri Jasotzen. Beñatelleriarekin osatuko du bikote eta Sabato Laizola eta Oiana Fernandez da Barrenararekin neurtuko dituzte indarrak. Malen Etxeberriak bere aldetik bakarkako saioa gauzatuko du Aizkoran. Eta jaietako azken egunean pilota partidak nagusituko dira. Izan ere, 13. Willy Etxeberria zestapuntako memoriala eta 27. Martin Mujika erremonte jaialdia jokatuko dira. Azken honetan, Urnietarren parte hartzea azpimarratu behar da. Antza 2. Goikoetxea 5. eta Loitegi jokatuko baitute Azpirorekin batera. Gainera, Imanol Lanzak banakako txapelketa nagusia irabazia berri du eta beraz, polita izango da txapelduna zuzenean ikustea. Sanmiletako beste egun, bestaldetik, Sanmiletako beste egun garrantzitutako bat kuadrilen eguna izaten da. Larun bat eguerdiko 12an, triki bertso poteoa abiatuko da, Txosnagunetik, eta San Juan plazan bestalde kuadrilen kalejira hasiko da egun luze bati hasiera emanez. Bizikleta jardunaldiaz, ginkanaz, bazkariez, urdanbordarren danborraz eta kontzertu ez gozatzeko aukera izango da larun batean. Azken egunean ere hainbat ekintza izango dira. Horien artean, Aizkibel Arrobiak babesturiko txekor jate solidarioari aipamen berezia egin nahi diogu. Aurten, Amer, Sos, Arrazakeriak elkartarentzat izango da bertan bildutakoa. Amerrek pertsona migratuen integrazioaren alde eta xenofobiaren eta arrazakeriaren aurkako borrokaren alde egiten dutela. Lan bikaina burutzen dute eta beraz ondo mereziketakoa izango da laguntza. Eta Aizkibel Arrobiari eskerrak eman nahi dizkiogu urtero egiten duen ekarpenaengatik. Iraian zehar, ospakizun dezente izaten dira Urnietan. Pasaberri den asteburuan Etxeberri auzoko festak ospatu dira eta asteburu honetan ere hainbat ekintza izango dira, Sanmielei begira herria girotzen jarraitzeko. Estremadurako jardunaldiak edukiko ditugu Mendi Film Festivala eta Teresa Moategiren omenezko parkearen inaugurazioa, besteak beste. Eta Sanmielak igaro eta gero, urriko lehen astean Sosokako festek hartuko dute lekukoa. Bertaratu nahi dutenentzat doako autobus zerbitzua eskainiko da urriaren 6an eta 7an.
Autobus geltokia elkarteen etxearen ondoko birilbigunean egongo da, eta ordutegiak eskuragarri daude jaietako programan. Eta orain emango diot hitza Ainoari. Kaixo, eraso matxistari gabeko jaien aske alde. Alkateak pentsaurrekoan hasieran adirazi duen bezala, jaiak giro honean eta inongo ez beharrik gabe garatzeko espero dugu. Dena den, batzuk jaiak muga urratzen diren gune bihurtzen dira jarrera onartze ezinak eta justifika ezinak azaleratzen direlarik, desberdintasunak sortuz eta emakumeak askatasuna urratuz. Bistan da, jaigiroa emakumeen aurkako indarkeri matxistaren kasua ugaritu egiten direla. Udaletik, emakumearen askatasuna eta jaien gozatzeko eskubidea azpimarratu nahi ditugu. Izan ere, aisialdiaz eta jaiez, askatasunez eta berdintasunez gozatzeko pertsonak guztiek duten eskubidea da. Jaiek gune seguru eta zoragarria izan behar dute, bertan parte hartu nahi duen edonorentzako. Horregatik, Urnietako udalak, jai parekide eta berdinzalea sustatzeko konpromezioa hartzen du, eta argi uzten du, ez dela inolako eraso matxistarik edo arrazistarik onartuko. Horien aurrean, inmortasunez erantzungo dugu beharrezko neurriak hartuaz. Helburu horrekin, hainbat ekintza eta zerbitzuak martxan jarri ditugu. Kontzientziazioa eta prebentzioa lantzeko. Jaietan, parte hartzen zuzena duten eragile bereziekin zuzendutako kanpaina eginda. Jai parakide formazioa eskaini zen irailan 13 eta 14ean, eta horretaz gain informazioa arretare puntuak ipiniko dira San Migueletan. Puntu horiek bate izango da irailako 27an San Juan plazan, 6:30 9:30 eta beste izango da irailan 29an eta 30ean. Zaldundegiko plazan, 11:00 goizeko 4 bitartean. Eta zoritxarrez, eraso matxistaren gertatuko balitz, nola jokatu behar litzateken adirazten duen gidatxo bat zabalduko da. Bertan, ondorengo irizpidea markatuko direlarik. Erasotuarik gabeko laguntzaik behar badu, entzun empatia, sexu erasoa baldin badago, egoera larriak edo inguruak, gauzoiek Urnietar herritarren erantzunkizun aktiboa eta ere eskatu nahi dugu, bereziki gizonenean. Matxismoarekin eta horrelako gertarekin amaitzeko. Guztia lankidetzarekin jai aske, berdinzale eta indarkeriaren matxistarik gabeko batzuk bizitzea espero dugu. Listo. Bueno, ni orain emango dizkizut trafiko oharrak. Lehen aipatu moduan, aurten txosnak kiroldiaren aurrean kokatuko dira. Eta ondorioz, irailaren 20tik urriaren 3 bitarte trafiko mosketa izango da Pintore kalean. Gaurtik aurrera ezin izango da aparkatu kale horretan. Idiazabal kalean, Zaldundegi plazaren paretik Goimendi pareraino dagoen errepidea berriz, irailaren 29tik urriaren 1 bitarte egongo da itxita. Txupinazo garaian eta Milaren agurrean bestalde Etxeberriko birigulgunetik San Juan plazarako bidea itxita egongo da. Eta barrakak errekalden jartzearen ondorioz eremurretako aparkalekuak izten hasiko dira bihartegik aurrera. Autobus geltokia Idiazabal kalean mosketak, emango diot Bai, nik uste dut berri hauek aterako dugu zehatzagoak egun hauetan eta dokumentazio gehiago ikiko duzue. Ze kaleak mosten ditugu, zentzuk egongo irekitak eta bar. Programa banatuko dugu aste honetan ere, segurazki ez tezkenean, eta bihartik aurrera ja PP-an egongo da informazio guztia jarrita. Orduan, hori da izango da dena. Bai gogoratzea, bai hasi gea ja Etxeberriko jaietan asteburu pasata, aste honetan ekitaldi desberdinak ditugu, bai mendifilma ostegunean, eta bar, ja Teresa Morotegi parkea inauguratzen dugu berriz larun batean, eta ja hasten dugu ekintza. Hori da. Bokatu ezu. Bai, lasa ditzen. Ni bakarrik gustatuko litzaidake
bukatu baino lehen, urnietarrak animatzea etortzera txupinazora txuri urdinez jantzita eta jaietako zapiarekin. Zapiak salgai daude goizez bertanen eta arratsaldez gazte informazio puntuan. Kiroldegian, ez. Gure proposamena izango zen etortzea praka urdin batzuekin eta kamiseta txuria. Bai, pixkat, imagen, irudi pixka bat ematea herria bezala, ez da.